eskerrak una hurbildu zareten guztizoi. Gaur, herri programa 2010 prozesoren aurkezpena egin behar dugu. Ezker Abertzaleak Hego Euskal Herri osoan abiarazi duena. Prozesoren asmoa, herriz-herriz, modu parte hartzaile eta zabal batean, ekarpenak jasotzea da. Horretarako, besteak beste, web orri bat jarri dugu martxan, eta Hego Euskal Herri osoan buseonatuko den inkesta bat. Inkesta hori erramintatzat hartuko dugu herri programa osatzeko, bai Durango mailan, baite bestelako erakundeetan. Durangon gainera, inkesta horri 10 galdera propio gehitu dizkiogu, eta herritarrek herrigintzarekiko duten sensibilitatea dituzten zalantzak eta duten ikuspuntua jasotzeko da. Inkestan bertan gainera, azaltzen da, non dauz kokatute inkesta hori jasotzeko postontziak. Esaten moduen, inkestaren zentzua diagnostiko herritar bat egitea da. Herri programa osatzaldera. Baina programa eraginkor bat sortu behar badugu, bezalako diagnostiko bat ere beharrezkoa da. Udal kudeaketarena. Eta Ezker Abertzaleak badu hau egiteko sobera gaitasun. Ez horiek, zinegotziok, azken 4 urteotan aurrera eraman dugun lanketagatik. Baizik eta urte luzeak, joan-etorritako urte luzeak eman dizkiguten esperientzaitik. Aurreko legegintzaldi guztietan izan ditugun zinegotziena. Gazte mugimenduan eta gazte sortzaileetan eragile aktibo garelako. Herri eragileak sortu, bultzatu eta indartu ditugulako. Euskal kultura sustatu dugulako. Herrien eta herritarren arteko harremana sendotu dugulako. Beste udal eta gestio eredu bat posible dela etengabe demostratu dugulako. Eta abar luze bat. Diagnostiko honek argi islatzen du, Durangoko udalak egunerokotasunean bizi dela. Ito egiten dela egunerokotasun horretan. Durangoko udalak ez du etorkizunerako planik. Ez daki zeregin. Ez dio ardura. Zenbatetan ikusi dugu, amaitu berri dan obra bat, ostera be, apurtu eta beste gauza bat egiten dela. Hori besteak beste, hirigintza plan orokorrik ez dutelako da. Udaletxeko udal talde politikoetako inork ezin du esan datuekin zer motatako biztanleria ezingo duen Durangok 10 urte barru. Zer behar izango dituen, zer gabezi, ze azpiegitura faltoko zaigun edo ze azpiegitura kolapsatu ingo zaigun. Baina ez di arduraik. Babes ofizialeko etxebizitzak egin eta argazkiza ataratzeakin nahiko dute. Aipatu gabe, zenbat etxebizitza libre egin behar izan dira babes ofizialeko horrek lortzeko. Zenbat etxebizitza dauden utzik Durangon. Zenbat balio duten eta importantiena egien, politika ardura gabe hori izan dela, espekulazioari atea zabaltzen diona eta besteak beste bizidugun krisi ekonomikoa sortu daben eragitako bat. Bertinia gertatzen da beste arlo guztietan. Nor sinistuko du Durangoko udalak euskararen normalkuntzan lan egingo duela, bere etxean bertan ez baditu betetzen osoko bilkulan onartutako eta aprobatutako euskara plana eta euskara araudia. Nor sinistuko dugu udalak gizarte zerbitzu egokiak eskainiko dituela herritarrei beste eragile batzuek bultzatutakoak gestionatzera mugatzen baldin bada. Nor sinitziko du udalak kultura eskaintza zabala eta eraginkorra martxan jarriko duela kultur eragileekin kontatu gabe. Kultur plan orokorrik gabe, kultur etxerik gabe. Eta orain arte erabili dituzten guneetatik botatzen baditu. Adibidez, Pinondotzeatik.
Nork uste du, gazteriarekiko lanketa bat egin daitekenik gaztei entzun gabe? Nor pentsa dezake, parekidetasunaren aurrean pausorik eman daitekeela zeharkako politikarik gabe? Gazteria, hezkuntza, administrazioa, herritarrak, kultura, gizon emakumeak, komunikabideak, orotara gizarte guztia inplikatuko duena. Zoritzarrez bada ordea, horrela pentsatzen duena, eta gabezi guztia hauen aurrean ezer egiteko prest ez dagoena. Badira batzuk, udaleko soldatak hartu eta herritarretaz 4 urtean behin akordatzen direnak, gobernu zein oposizioen. Badira batzuk, euren alderdian sukurtzal hutzak direnak. Durangol mapa nun kokatu ez dakitenei emoten dotzienak Durangori buruzko desizioek hartzeko aukera. Adibidez, azken udal aurrekontuetan, PNV eta PSOE Madrilen sinatu ebien instituzioaren egonkortasunerako plan edo instituzioen egonkortasunerako akordizue, eta hau Durangora akarri zabien. Hau da, kromo aldaketa egitea. Batzuk Madrilen aurrekontuak bideratzen, eta beste batzuk hemen bideratzen da bez. Eta ez da hemerotekan asko begiratu bier, Durangoko PSOE eta PNV elkarri zenbateko maitasuna dekien ikusteko. Durangoko ezker abertzaleak guzti hau aldatzeko ibili da lanean. Apartheid eta bazterketa egoera baten egonda ere. Gure proposamenak edo gurekin batera bozkatzea guztiz debekatute duten zinegotzi batzuk. Ez dute eztabaida politikorik izan nahi gurekin. Baina bazterketa guzti honen gainetik, Durangoko ezker abertzaleak lortu bere hitza entzutea. Lortu du herritarren gana heltzea. Hogera politiko berri honetan, non ezker abertzaleak apustu garbi egin duen alde bakarrekoa, ezkertiarra eta abertzalea, euskal gizartearen gehiengo zabal batek babesten duena, egoera politiko berri honetan askori aitzakiak emetu zaizkia. Eta orain benetan ikusiko dabe, gogor lan eikia zer da. Eta gaurtik aurrera ere lanean jarraituko dugu, proposamen berriekin, zintxotasunakin abiatuta eginak, zintzotasunatik abiatuta eginak. Arestian aipatutako urte luzeetako lanak eta esperientziak indartuta. Asko dugulako esateko eta asko ardura eta lan asko arduragabeen sarraskiari buelta emateko. Ozen errepikatuko dugu gure herri programan. Durangok ikerketa sozio-demografiko bat behar duela jakiteko ze etorkizun edukiko dauen eta ze gabezi eta ze beharko dauen. Durangok badakiela etxe bizitza ez dela negozio bat, baizik eta eskubide bat. Eta horrez egeitik besteak beste, Durangoko ezker abertzaleak ezetz esan dio, Durangoko ezker abertzaleak taberan pelotasorik ez esan du. Santa Susanan kulturetxea behar duela ere esan du ezker abertzaleak, eta hori naiz eta ez dabe onartu, bestiek ere ikusten dabe. Ezker abertzalearen apostua benetan zintzoa eta benetan eraginkorra delako. Gazteria kontuan hartu behar dugu. Gazteria etorkizuna da azken finean, eta hori ezin dugu baztertu udalgintzatik. Parekidetasuna gure oinarria da, hor zalantzarik ez dago. Zerbitzu sozial duin eta eraginkorrak behar ditugu. Euskara ere munduan bizitzeko gure modua da. Mugikortasunaren alternatibak baditugula. Eta abar luze bat. Baina batez ere, euren sistema politiko, antisozial eta elitista aldatuko dugula. Beraz, animo eta lanera.